Kaixo, bideo motzontan azalduko dizuegu nola konfiguratu Prime Videoko aplikazioa euskerazko gomendioak bakarrik egin ditzan. Hortarako perfilean sartuko gara lehenengo, goian eskubitan klik eginez, eta hemen berriro klikatzen badugu goian eskubian, ezarpenetan sartuko gineke. Hemen aukera desberdina ditugu, gu hizkuntza ezarpenetan sartuko gara. Hemen dugu idiomas, bertan klikatuz gero, bi aukera ematen dizkigu goikoan sartuko gara, aukeratzeko ze hizkuntza den gure gustokoena erreprodukzioan. Ezer egin ez badugu oraindik, automatikoan agertuko zaigu, guk pertsonalizatu egingo dugu. Hortarako beko aukeran klikatuta, hizkuntza desberdinak agertzen zaizkigu, gure kasuan euskara pixka beraxigo, hementxe, euskara klikatzen badugu, euskara bakarrik aukeratzen badugu, Prime Videok egiten dizkigun gomendioak euskerazko audio edo azpitituluak dituztenak bakarrik izango die. Orduan horrela utziko dugu, euskara bakarrik, gorde, listo, hor ja gorde dugu, eta baina atzera joaten bagara hasierara, ikusiko dugu egiten dizkigun gomendioak, hauek denek euskerazko audio edo azpitituluak dakartzatela. Pixka berago joaten bagara, hemen ikusten dugu adibidez telesailetan, azpitituluak euskeraz dakartzatenak, gomendatzen dizkigula, eta bar, vale? Beraz ikusi duzute oso erresa, segundu gutxitan, nola konfiguratu dezakegun. Vale, ongi izan.